Arratsaldeon hori, da ongitorri guztiaiko osoko bilkurara. Eta, gaurko plenoan, lehenengo puntuan sartu aurretik, proposatu behar dut, gaurko gai horrenean, urgentzia bezala puntu bat sartzea, eta horretarako prozedurak esaten du, zergatia azaldu behar dela, eta gero bozkatu behar dugu, onartzen dugun gaurko gai horrenean urgentziazko puntu bezala sartzea, edo ez, orduan. Arrazoia da, atzoko modernazio batzordean azaldu nuen, kontua da, erosketa borroen gaian, urtero jorratzen dira oinarriak, eta kasu honetan, aurten, badira iazko oinarrien berdinak, ezta? Orduan, eraman zen uztaileko sustapen ekonomikoko batzordera planteamendu eta bertan alderdi guztiek adostasuna adierazi zuten, baina, ezen identifikatu pleno batera eramateko gai bezala, ulertzen zuten, azkenean oinarri batzuk errepikakorrak zirenean, zela behar. Aldiz, idazkaritzatik izan dute, bai nahiz errepikakorrak izan, bai dela beharrezkoa oinarri batzuk direlako eta ez dagoelako ordenantza orokor baten azpian, orduan horrek egiten du, plenotik onartu behar izatea, eta hortaz, aurretik hori identifikatu ez bazak ere, bero idazkaritzatik izan dute, bai beharrezkoa dela, orduan hori bertatu da azken egun horretan, autogobernazio batzordean azaldu genuen, eta bozkatu beharko genuke lehenengo, onartzen dugun puntu hori plenoetan sartzea, eta ondoren planteatzen dena da, zai horrelako horrela jarraitza, dagoen moduan, eta hor, seigarren puntuaren ondoren eta dekretuan horretik, puntu hau sartzea eta baloratzea eta bozkatzea. Bai. Patxo. Bueno, como ya lo comenté en comisión, voy a estar de acuerdo en la aprobación de los puntos que votaremos. Vale, horrela bozkatuko dugu puntu hau erosketa horren puntua urgentzia bezala sartzen bateko bozkak. Eipatu bezala, seigarren puntuaren ondoren jorratuko dugu gai hau. Orduan, lehenengo puntu bezala, aurreko batzarreko akta onartzea izango litzateke, ez dakit zerbait daukazuen komentatzeko. Patxo, zure dago zerbait, ez? Orduan onartu izateko aurreko batzarreko akta, pasatuko gara bigarren puntuak, agin dugun bezala, aurreko plenoan galderazkaritan egindako interbentzioen arira, puntu bakoitza nola dagoen edo nola jorratu den laburbiltzen da. Aurrekotan egin dudan moduan, ez eta dokumentua egunean bertan jasotzen dugun azken finean, eguneratuta izateko, azalde bat ematen dugu pleno, nola gorkoan ere bai, azalpenak emango ditu. Orduan, behin hemen Patxok egindako, Francisco Campo Patxok egindako interbentzioetan, hor batetik aipatzen zen, eskatzen zuen bi gauza, juridikoki aztertzea bi afera, horreko pleno batean, herritar baten izenak plazaratu ziren plenoan eta galdetzen du aktan agertu beharko litzateke izen hori edo ez, eta bestetik ere bai, eskatzen zuen gizarteko ikastaroen kontratazioaren gainean ere bai, txosten juridiko bat, kontratazioak zirizpideen arabera egin behar diren, ez? Orduan, atxo gaitatu nuen bai gobernazio batzordea, baina edakaritzatik txosten horiek eskatu zaizkio idazkaritzari, baina, badakigu den ozein den egoera idazkaritzarena, eta orduan, adierazi dugu idazkaritzatik, irailean zehar preste
izateko hori ikuspena daukatela, izan bezain dazter, azalduko da eta gaziko da. Eta gero Velodromoari buruz egindako eskaria, denan bertan itxe egin zen, eta ez da jorratu gehiago bai. Gero Mikel Garaizabalek bai egin zituen bi interbentzio, batetik Raia Makinako aparteleku vertikal bat egiteko gaiari dagokionez, esan zuen nahiko zuela berriro aztertu, nire plenoan bertan manituen azalpenak, eta gaineratzeko guztaian izan dugun atzu izan genuen mugikortasun batzordean gaia berriro ere atera zuela Mikel Garaizabalek, eta geratu ginen Marela daukala proposan bat zehatzagoa edo, eta geratu ginen aztertu genuela gai, eta gero txosnen arautegi aztertzeari dagokionez, plenan intertan hainbat interbentzio egon ziren, baina hor ondoio bezala atara genuen. Esan ditzatekela lanketa bat egitea txosen arautegia, gaur egungo estekura egokitzeko, konpromisoa hartzen dut, prozesu hori aurrera begira, prozesu hori martxan jarri eta jorratzeko. Hau esan da, pasatuko gara, hirugarren puntura, Euskarako ikastaroetako diru laguntzen ordenantza arautzailea, kasu honetan Naierak batzordeak emango oso azalpena. Puntu hau batzordien izan, hominen talde guztizan meritzi zeikean, eta aldatzen dena da, teknikalizen gomendioz, azkenengo bost urtietan edo guztot ordenantza aldatu barik egon dela, eta berak ikustaban azkenengo 2 urtietan gondien eskarizek guk ipinite genukon topetik gorako eziela, bai matrikulan diru kopuru egon dalako, bai ikastaroen kostu ere goruzkoen dalako, eta guk ez dugulako eguneratu ordenantza horren pizkat eguneraketa hori plasmatu da, eta batzordien landu gendun, eta printzipioz hau bat esan martu zen. Gaur dator boskatzera aldaketa. Votaremos a favor. Kuperea boskatuko dugu batzordeko izan. Boskatzea pasatuko gara, aldeko boskak. Laugarren puntura pasatuko gara, laugarren puntuan udalaren lurralde batzuk berriro lurrako mendien edo muk barruan sartzeko prozedura agian jartzea proposatzen da, planteatzen da. Hau batzordean landu zen, eta gaur batzorde burua Rafa ez daukagu gure artean, baina azken finean hemen badaude Urkiloko Parke Naturalean, udalak baditu ez da horrein bat lurraldo, eta horietako batzuk, gaur egun udalak berak zuzenean udaltzen ditu, manteno printzipioz eta mantenoa ere berari oferta gokio, baina errealitatea da, horren aldundiak azkenean beste bat eremu garbitzen eta mantentzen ditu, eta horren proposatu zigun, igual bere ustez logiko nahi izango zela, gaur egun, de facto, beraiek ere bai, egun hori garbitzen dituzte, eta gauzak juridikoki eta realitateari hobeto lotuta izateko, tantatu ziguten hori izta. Bainoko lurraldo horiek horrela izendatzea. Eta izango ziren, 12. poligonoko, 33. partzelak, horrela gutxera era, lakola jatetzen azpiko izango ziren. Batzordean hau batez onartu zen, eskari hori bide ematea, eta horrek hartzen dugu pleno honetara, azkenean azteko prozedura. Bien, como se trabaja en comisión y lo hemos hecho nosotros del Partido Socialista, votaremos a favor.
guk alde bozkatuko dugu. Dana da, guztoko horretan komentatzea, kontuetan eduki behar dugune, aurreko aktibidean uste, aldundizek onartu dela foru arau barri bat, basogintzaren munduan eta horren normatiba batzuk eta barriz dikrimin gauzetan. Eta horren, uste da garrantzitsu dela, alain kopularetik foru berri horretara egokitzeko egin beharko diezen moldaketak kontuetan edukitzen, horren antzean. Itzarmen batzuk edo gauza batzuk. Eta orduen, hori da, galdera eskarietan egin bat posen gauza bat da, baina aprobetxatuz gaur justo punto onartzen dugula, kontuetan edukitzeko foru ero badia onartu gaula bizkaiko foru aldundiak basogintzaren munduan, eta onartu gula unar moduen, foru ero badia. Bai, Ujalu. Basogintzaren foru arau hori, proposamen honetan bezala bereziki da, basoilo publiko foru arau. Kasu honetan hitz egiten ari gara lakaretaz. Eta lakaretazun ez da sartzen foru arau hori. Dietena da, hemen onartuko dituen arlo horiek ez dira horren barren sartzen basogintzaren. Bai, esatik dut, nahizta partzela honek ez sartu igual foru ero barren eta hori bete, egongo dira beste kasu batzuk foru arau hori, esugunak beteko, suposatzen dut. Orduen, eskatzen dugune da, aktibe pasatu beharko dugune udaletik eta aldundizatzeko basino hori, alduntza horrek bete dago guztela aldundizik datozenak, eta orduen txeko lanak egongo dezela fijo, eta orduen dudizik dugu, puntoa aprobetxatu, hori maiganen ikutzeko eta existeko askuteko eta seguro nau, eta gainera horan da, arau horrek hainbat punto eta aldaketa sakona dakoz, basogintzaren inguruan bai, baina erabilera publikoko lurren inguruen, batezte, eta lanetan bai erabileko beste punto batzuetan ez bakarri basogintzan. Gero bai beste nazioarekiko beste punto batzuk bai, eta hori da bakarri maian ikini gure dugu. Horrekin ados, baina lur zai arro horietatik haratago egin kontuko da, eta gainera udala bera dira azkeneko urte luzeetan foru aldundiarekin nolabait ere eguneratzen dugun hitzarmena planteatzen du bai alaineko herri basoetan dagoen kudeaketa plana eguneratzeko eta bat eta beste, eta egin foru hori indarren prestatzen arien, bereziki egin beharko da kudeaketa plangintza berri bat, alaineko basogintzan dugu guztiena eta egin ados. Vale, eskerrik asko, hasiko gara bozkatzera aurrean, aldeko bozka. Pasako gara orduan, bosgarren puntuan kreditu aldaketa bat proposatzen da, kasu honetan, bosgarrena, ez honetan, hau ogasun batzordean landu zen, denon baizko diktamenarekin dator dokumentu gelin honetara, eta ikatuko dute bertan planteatzen diren jarduerak, batetik solokoa bat hiru portalak hortiketaren ondoan dagoen eraikin horren ingurua urbanizatzeko hainbat jarduera egin behar dira eta horietarako €86.000 inguru planteatzen dira horretara. Bigarrenik kontuan izan behar du Gaineko udala bidela kaleko arbiteri publikoa berrizteko prozesuan duela horreko urtean ez aurrekoan lortu genuen Bizkaiko Foru Aldunditik diru laguntza bat
aldaketa horiek egin ahal izateko, oraingoan aurten ere bai, zorionez lotu dugu 56.000 euroko diru laguntza bat, kasu honetan erezenan eta traina batinan eta multatzen kamiopean berrizteko argiteria eta LED sistemara pasatzeko, bera horretan aurrezpearen artetiko bat izango dugu, bitxiago kutsatuko dugu eta ekonomikoki faktura murriztuko da eta inbertsio hori egiteko berezon da 2.000 euro behar dira, orduan, gure 56.000 euro diru laguntza horretatik etorriko dira, baina beste 74.000 euroak udalaren soberakinetik hartzea planteatzen da. Eta azkenik bukatzeko, igogailuen ordenantzari lotuta, urtero goten da diru partida bat aurrekontuetan, diru laguntzak emateko, beraien portaletan igogailu bat jartzea erakitzen duten hori, kasu honetan, diru partida hori agortzea da, eta planteatzen duguna da, 5.000 euro gehiago izaian partida horretan, eta soberain kinetik hartzea. Horretara, 211.000 euro planteatzen dira, 46.000 euro esan dugan moduan, Bizkaiko Foru Aldundiak emandako diru laguntzatik etorriko ziren, eta 155.000 euro inguru, soberain kinetik hartuko beharko lirateke. Eta ekartzen dugu probleman oskatzeko. Patxo. Votaremos a favor. Oskatzera pasatuko gara, aldeko bozka. Pasatzen gara zigaren puntura, kirol eta kulturako bonu sozialen oinarri erabiltzailearen oinarri atala aldatzeko proposamena. Orduan kasu honetan batzorde burua edurne da, ongizatzen batzorde burua, parlamentarak eman dugu soltera. Bueno, pues traemos nuevamente el punto 9 de las bases de bono social con un cambio, una modificación en su punto 9. Hemos trabajado en comisión, hemos traído a pleno, se ha solicitado una nueva valoración del punto 9 y con él lo único que presentamos o queremos modificar es simplemente que no tenga un plazo de apertura a primeros de año, sino que esté abierto y permanente para aquellas personas vulnerables que puedan solicitar el acceso a la piscina, en este caso deporte, y también a cultura, pues puedan acceder y no tengan que esperar meses o un año una vez finalizados los plazos. Creemos que es una forma de garantizar que puedan tener una vida más saludable y bueno, pues hemos trabajado en comisión y lo traemos nuevamente aquí para su aprobación. Pacho. Nada, me mantengo en lo que dije en el pleno anterior y lo que dije en la comisión y por lo tanto votaremos en contra. Sara. Bueno, oraingoan aldeko bozka botako dugu, eta aldeko lana eginez eta ogasuna zela botatu zen aldeko bozka, aldeko izan da. Eta Iber? Alde, la luzan ekoizien eta alde. Bozkatzea pasatuko gara, aldeko bozka, aurkako bozka. Orain, arestian egatu dugun moduan, lehen komentatu dugun puntu hori jorratuko dugu. Kasu honetan, 2026ko urteko erosita lagunuen kanpaina. Hemen oinarriak aprobatu behar ditugu, dakartza aprobatzeko dugunekin. Eta, kasu honetan, sustapen ekonomikoko batzorde buruak emango oso salpena. Bueno, pues traemos para aprobar las bases de bonos compra 2026. Se ha trabajado en comisión, se ha trabajado también con el comercio. Como todos sabemos, se está realizando con la empresa el diagnóstico y el posterior plan de acción de comercio y consumo. Entonces, bueno, pues considerábamos que este año conjuntamente, pues bueno, mantener las mismas del año pasado, las mismas bases,
y en caso, bueno, pues seguir trabajando, seguir manteniendo las reuniones, viendo cómo va dando pasos el diagnóstico y qué plan de acción nos presentan, y bueno, pues trabajar si hay alguna modificación o algo que trabajar en comisión, y en el 2027 pues si presentar cambios o entre todos podemos presentar cambios a ello, pues se harán, y de momento este año continuar con las mismas bases y dar ahora paso a que se puedan adherir los comercios durante este mes, lo que queda de mes de julio y agosto, y luego poner en marcha la campaña de bonos compra el 21 de septiembre hasta el 21 de octubre. Las mismas bases pues están en el apartado de bases. Vale, bien, como bien lo comenté desde el inicio, votamos a favor de introducir el punto debido a analizar y mirar primero el bien común, en este caso de los comercios y de las personas de Abadiño. Entonces, por lo tanto, votaremos a favor de ello. Gure bai alde bozkatuko dugu. Orduan bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozka. Horrengo puntua dekretuen puntua dugu, zaitik gaurkoskoan zerbait ezagutza. Eta zenengo puntu izango litzateke, galdera eta eskariak, ez da beste bai daukasun esateko. Bai. Igualdeko hiru gauza ditugu. Baten gauzan, bai, asunto da hau komunidadeetan eta margoketak eta pintadak eta komunidade gabainan ari zen eta hainbat denbora izan, hainbat urtietan izan dute. Horre, bando bat atrasen nintel, ondara sortzi bat dira, ikustu eta bendoen izan zara, sortzi dira, eta bueno, eskatzen zenuen, komunidadeek horre pintadak kentzeko, nore laguntza behar badabeta hori, izan emateko zari. Eta arrazkera zozer egia dauran, edo zelan dagoen asunto hori. Osea, nalegi. Vale. Bai, hori egin zen izan zen, bai, valorazio bat, ez da, batez jarduera hori egin behar dauen enpresakin, kasuetan traeko enpresak, traie makina astola eta poligono industriala garbitzeko azpi kontratatuta dagoen enpresak, bera enpleguetan badauka jarrita aukera hori, eskatan zaiola udaldetik kostu hori gabe lan hori egitea, egitean beraien orduen barruan, hau da, hori egiten badute, ez dute egingo beste gauza, horre nola gustartu eguneroko lana eta holako gauza, soiko gauza. Horren, instituzioen izpideak izan zen, planteatu zutena izan zen, lehenengo astea errezinekin, hau da, kartzerrarekin edo, mangio, presiozko mangioarekin, edo, holako joarorekin kendu aldirenak egitea, ondoren, argo zuriz kendu aldirenak, eta eroia eskatzen dutenak langigarri bat, segun eta zehor mota tipologia igual zailtasun bat daukalako, edo bestela koloren paletan zerbait igual ez dena zurio eta zailtasun egitunak, horrek ondoren. Baina egia aldirenak ez dela bukatu lan hori, ez dela lan hori bukatu, eta jarraitu bat dugula lan hori bukatzeko, eta aldi berean borratzen ziren beste batzuk sortzen dira, bai lekure gehiago edo lekure gehiago. Orduan, igual egon dugun alda, irailera begira igual, batzordean, hori ez, jasangarritasuna, mugikortasuna eta oinarrizko zerbitzuen batzordean, igual eskatu zaio mantendu teknikariak edo enpresari barruan etortzeko batzordea eta saltzeko nola dagoen egora eta nola jarrituko dugu. Orduan guk eskatzen duguna da, lehen baien lanien aztien. Margoketa horrek ezabatzen lehen baien aztien, zela, azkenin gero eta margoketa gehiago dauz, lan apilatzen dugu da. Ilustien ezabara, alako margoketa ezabatu, gehiago bitxe hori ez da. Oso gai zabatu dira zain bat, Zabatu dira,
Naturala da, eta komisioen batzordean izan zen da, notizenako enpresa bat egiteko naturala da hori bakarrik. Deus beste asko, hiru guztien, deusenak, eta beste horien aleko batek ezautzen ere, ez lan dago marko duzu. Lehen baitik aztea, ez da lanak bilatu nola, eta eraiko ezagir, ez bada lan hori ez da hori go. Egun batek hasiko gara udalettik agindu ematen eta ikerketa hori baldin baiten amaitzen eta egin behar eta gainakari eta garbizik ditzen. Hori izan bat, edo beste bat, eniela, ez dagoela raja, baina eroskile atzeko udalandan hori ordenantza baten barruan sartu zen, gero bezarrikan egin bati auxiliakon, claro, gaur edo atzo, esadan gehi, daur bedaren oso basture, ondixea, ziketute, eta zute arrisku edalaka, landia, udalanda oso gara txarri daur, nahi ezin daur. Eta, bueno, ez da ikusi da, norri bat hartu diko da, lan bailen. Zer, han ematek sozial zuten bat edo sozial pasetan bada, ekartzen badu zuen, almenien arki da, umiek egontzen dien, alboratxo enpresa eroskide da, erreki da pasetan da duen, egoera txatien da. Eta, eskatzen dugunera, egin bidala, egitela, lan bailen. Minutu honetan zendan egoera pasatiarena, txakurrek esartzeko bai ordenantza barruen dau, lurre zati horretan, soziatik dago eta hori da esatzen. Batez be, arrisku ekentzeko, inkomentu da. Bai, Holanda amaineko daritzetik bai, horren kostiete hori eta helburu izen da, horreko azkenatik hori txukune okitziena. Hor dago ordenantza bat egizan moduen, eta eslegun batzuk, eta ordenantza horretan jatzen dut baldintza batzuk, eta eslegun horre bete behar dauzen baldintza horre, ez? Horren, laketa izen erabile udaletxie, berarekin harremanetan jarri die, eta espero dugu neko hain, hori garbide pasetie, eta ez bada gure deslegunek egiten lan hori, entzat susideramente badare, udalak ikeko da, zatik bai agizia, hori horlan okitzie eta konpara gizan okitzie, txarra da lan izan orduan, hor itzile zuntan duekin. Eta gero azkeneko goza, justo gaur herritarrak komentu duzu, Arturiako poligono inguruen, arratoi asko horrek nire ikusi eta zantuzko pilu da izan. Ikusi bat kodala bai, Pabrila horretan, Arturiako inguru horretan, igual erreka eskin izango da gehiago, igual barruro izango da gehiago, baina ikusi bat kodala bai, arratoi maila gaudin, zozen bai, hori da gure, horren etxegi gure galera eskari. Eskerrik asko agari bai, aztertu batko da eta emaketa eskerrik asko den hori eta horren konplenoa, estatu bezin konpleno hori, iraien bat